dituzte beren kantuak ehuntzen. Haien ahate oinak eskutuan begietatik urrun. Basaiun aritzen zaindariaren atza ez da sentitzen jada. Gizakiak bere itzutasunean ez du mende baldera begiratzen. Goi nire izena, Maria izean susurla bat. Ahaztuan iraslerrea, nire antzinako intziria. Kobazulora noa erretiratzera lurraren umetokira. Deiaren zain gerra hau amaidadi. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu like ematea, iruzkin bat ustea eta partekatzea. Eta jakina arpidetu horrelako bideo gehiago igo ditzadan.